Mari Jose de Val Castellón jaiozen duela 65 urte. 1980an iritsi zen Bergarara, 25 urterekin. Irakasle izan da ofizioz eta euskarak paper garrantzitsua izan du bere bizitzan. Bueno, Marijo, nolatan erabaki zenuen euskara ikastea? Bueno, bi arrazoengatik. Alde batetik nire senarra euskalduna da eta ezkontzerakoan bera nahi zuen nik euskara ikastea. Eta ona erabaki genuen ona etortzea bizitzera. Eta gero ni neu beti pentsatu izan dut eta bueno, jarraitzen du pentsatzen, baino ja gaztetatik. Pentsatzen du hori zure jaioterria ez den leku batera joten bazara bizitzera, al fin al cabo zu zeu zara moldatu behar zarena hango ohituratara eta hango bizimodua hartzea. Zu zara moldatu behar zarena. Ni Castellonetik nentorren eta ohituta nengoen ni bi hizkuntzak ikustea nola erabiltzen ziren, valenciano eta gaztelania. Gero jo nintzen ikastera Bartzelonara, eta han bebai katalana zen normaltasun osoz erabiltzen zen, eta asko kalean. Nire inkluso klase batzuk eman zizkidaten ja, garai hartan, katalanez. Horrean eretzatzen normala, hori, bi ezagutzea, bi hizkuntzak normaltasun osoz erabiltzea. Eta garbi neukan, nik juten banintzen beste leku batera, eta ohitura, lehen aipatu ditudan, ohituraien barruan sartzen da euskera edo katalana hizkuntza. Horrela, ni izan behar nintzen, moldatu behar nintzela, hemengo jendetara eta hemengo bizimodura. Eta ni nahi nuen horregaitik ikasi. Zeren, ezin nuen inor behartu beste hizkuntza bat erabiltzera. Azken finean, nerekin egotearren. Bi arrazoia hiengatik esan zen. Bueno, oindala 40 urte inguru hasi zinen euskara ikasten, zelakoa izan zen momentu hortan, ze egoera zegoan, erreza zen euskara ikastia edo esan gaur egungo, ez hemen gaur egungo errestasunak. Ez, baina bueno, alde batetik nik hasiera batean harrapatu nuen, edo bueno, izan nuen momentu bat bastante ona, zeren hasieran hasi nintzen hori, etxian, pizkat hori, belarria jartzen, ea ber hori, saiatzen nintzen gauzak ulertzen, euskara entzuten nuenean. Gero umeak eduki genituen, eta umeekin ere saiatu nintzen hitz egiten beraiekin ere, zeren, bildurrek edo lotxik ez dizu ematen. Eta gero justo hasi ziren Eusko Jaurlaritzan ematen kurtsoak, irakaslentzat. Entonces ni momentu hartarate klasek ematen dituen erderaz, gazteleraz. Baino ja hartu ninduten horrela kurtso urte osoko kurtso baterako eta han murgildu egin nintzen hori ikasten. Osea que momentu ona euki nuen esan, bueno, esan dezakegu. Zeren hori, hasi ziren hori kurtso haiekin ematen irakaslentzat eta aprobetxatu izan nuen. Urte bat egon zinen euskara ikasten nolako ikastaro baten, eta gero euskaraz hasi zinen klasiak ematen. Nolakoa izan zen lehenengo edo, bueno, euskaraz klasiak ematen hastia? Alde batetik ondo. Nire klasean, bueno, ondo, jendearekin, ikaslekin, nire gaia saltzeko ere, zera al fin akabo, zu kontrolatzen baduzu gaia, pentsatzen dut, bueno, ala nola moldatzen zara eta saltzen duzu zure ideiak, nire neukan baliabideak, adierazteko gauzak ondo, pentsatzen dut nik, euskeraz ere. Han faioa zen, zeren material asko ez dago, ez zegoen momentu hartan ez zebez, gutxi, euskeraz idatzita eta tokatu zait, edo tokatu zitzaidan, bueno, bizitza laboral osoan, nolabait, testuak itzultzea euskerara. Zeren iturria, jakin iturria nolabait, ba, danak erderaz dare. Bueno, orain askoz mejoratu da. Baina, asuntoa, baino ni hasi nintzela ez, eta nire pentsatzen nuen, ke itzulpen lan hori ez egokida lan eri. Pero bueno, hori izan zen, hori izan da txarrenan eretzat. Bueno, lan asko eman dit. Alatabe, hori zure bizitza guztia euskera zindoz, ordutik? Bai, ba bai, zeren, bueno, etxean beti. Gero, bueno, eukidut hori errestasuna senarra beti zuzentzen, baino hainbeste zuzentzea ere, ba, al final burua apurtuta geratzen zaizu, beti ematen du, ba, dana hori gaizki entzakitzen dut, eta bar, pero, bueno, asko lagundu dit. Nire esaten dut, alde horretatik, pentsaten dut, eukidut abantaia beste batzuk ere, ez daukatena, baino hainbat irakasleen bezala ikasi dute beba jo zondo. Eta jendeak eskertu itzen dauzu Castellonetik etorritza euskeraz ikasi izana?
Bai, asko, beti esaten dute, ui, zu, begira, ze merito, baina, bueno, hainbeste merito, ez dut ikusten nik ere. Azken finean, gu jongo bagin Alemaniara edo Frantzira, itzekengo genuke, Alemanik hasiko genuke, bai ala bai. Entonces, da gauza bera. Oindala bi urte Euskaraldian parte hartu zinuen gainera? Bai, apuntatu ginen eta bai, parte hartu genuen, bai. Nolako esperientzia izan zen? Ez dakizure hizkuntza itxurak aldatu ziren horrekin, edo... Ba ez, baino zeren gu beti bizitzak egiten dugu euskera, segia esan da. Baino bai, kontzientziatu gehiago, bai, zeren garbi edo gehiago sartu zitzaidan buruan, lehenengo hitza beti eman behar duzula euskeraz. Zeren jende asko, igual pentsatzen duguna, baino jende asko badaki. Bueno, igual joten zara Donostira edo Bilbora, eta beti pentsatzen duzu, dendetan dauden jendea, ba ez dutela, ez dakitela. Eta jende, gero eta jende gazteago daude dendetan, eta badakite. Naiz eta Bilbon edo hori. Bueno, asko ez, baino batzu bai. Entonces, onena da, hasiera, lehenengo hitza, esatea euskeraz, eta ez baduten entzuten, baino batzutan igual, harrituta geratzen gara zeren bai. Batzuk erantzuten dute, badakitela. Orduan biharrezkoa pentsatzen jatzu olako ekimenak martxan jartzea, ez? Ba bai, asko. Eta asko mobitu zen, zeren hemen ni Barrixoan eta hemen Bergaran ikusi nuen, jende asko animatu zen, eta hasi ziren, eta igual esan genezaken, handik aurrera, gehiago edo gurekin pentsat, beti hitz egiten dute orain euskeraz, eta lehen ezain beste. Aurten badaukazu parte hartzeko asmoik? Bai, ez dero, orain arte ez dute izena eman, baino bai, dena den, bai, pentsatzen dut importanteena da erabiltzea egunero euskera. Esan dudana, baina hori, euskeraldia urtero, bueno, urte osoan egitea, nola baita. Vale, ba, eskerrik asko, Marijo. Ez horregatik, zuei. Aurten ere, Euskaraldiko txapa jantziko du Mari Jose de Balek. Euskal Herrira iristean ikasi zuen hizkuntza gehiago, gehiagotan eta gehiagorekin egiteko.